Amonatxoaren ipuina. Behin batean bazen amonatxo bat, bakarrik bizi zen bere etxean. Amonak josi eta josi egiten zuen. Negua zen, eta kanpoan elurra zegoen. Egun batean, leiho ondoan ari zen josten. Kristalean kolpe batzuk entzun zituen. Tik, tik, tik. Txori bat zen, hotzak zegoen eta etxean sartu nahi zuen. Amonak leihoa ireki zuen, eta txoria sartu egin zen. Txoria amonaren estufan berotu zen, eta ogi apurrak eta esnea jan zituen. Txoritxo, ez zaitez joan, geratu hemen, horrela ez naiz bakarrik egongo, esan zion amonatxoak. Txoria geratu egin zen. Baina udaberria etorri zen, eguzki ederra, loreak. Txoria egan kanpora joan zen. Amona negarrez geratu zen. Txoriak atzera begiratu eta Amona negarrez ikusi zuen. Orduan galdetu egin zion. Zergatik egiten duzu negar? Bakarrik geratzen naizelako. Zure lorategian geratuko naiz, eta zure sukaldean lo egingo dut, eta beste txoriak zure etxera ekarriko ditut. Amonaren lorategia txoriz bete zen. Txio, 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 txio. Ta jende guztiak esaten zuen. Amonaren lorategian da, Amonaren lorategian da. Eta denak joan ziren txoriak ikustera eta entzutera. Eta handik aurrera, Amona zen gehiago bakarrik egon. Eta hala bazan edo ez bazan, zar dadila kalabazan, Deustuko plazan.